Behin batean, niri zeneko lehiaketa batera etorri ziren. Sei lehiakidea usar. Baina gogor borrokatu behar izan zuten hauek tribuaren berben kontra imintziokan kontra, eta hitz eskutuen kontra. Eta azkenean, jaun Andreok, Sakurako bidean, zuri ze gustatatzu, ipuinek ondo maitzen dienak edo ez? Ni izan hori zaila uxeat maltzurra igual ipuin honetan, Bai, Bai. Da zeo zer eginarazi. Bazarra naztu, basoan ez hortik jomarra, ez hortik, eta... Bai, ez gertatzen da, Josu eta Iban, gaurko ipuina aztera doalako, ze modu zuek? Ondo, guztua. 3. saioa €172 gure irakasleentzat, eta lau eta ikastolan, jai egunak dira hauek, danak egoten direlako ikustenia, gure irakasleek zetan dabiltzen. Josu zer, orain arteko bidien laburpena? Ez, oso pozik urduri hasi ginean, baina, ikusita nahiko ondo juntzaigula, ber gaur ze gertatzen. Iban, gaur zer, ondo inguratute behintzet bai, ezta? Hori beti. Eta pozik, eta azteko gogoz, hau pasuek, ongietorri. Maialen eta Iora izpak bestalde, bigarrenez gurean, bidania goiatztik, esan ezagun dena, naiz eta eurek jatorria astiasun bertan duten, hori guztia ondo esan dugu, etxeko akarro daude. Bai, seguru. Bigarren saioa da, aurrera egin duzu eta horrekin ja bere egin nahiko dute. Ekarri duzu proiekturik edo ametsik pentsatuta, nolabait? Bai. Edo gehiagik dituzue. Ametsak asko. Bat aipatzekotan. Ni master bat indarret eta... Bai, ez daude merke masterrak ez da. Eta Maialenek? Umekin oporretan doan ara, junda, jazta. Amatasun masterra hori ere horrengo egin berri izaten da finantzatu. Akaso gaur, lortuko dugu hortarako laguntza pixka bat. Ados? Hobikote? Beñat eta Aitor, gure lehiakide berriak, Beñat, nondi zatozi leku ederretik? Elizondotik. Elizondotik datoz, lagunek zari, Aitor? Bai. Ikasten Beñat, zuzer ikasten? Ingenieritza agronoma Nupen, Iruñan. Ondo, diru kontuk eta ibiltzen hasi gara aipatzen hemen, masti batzuk landatzeko. Ze kontu da hori, diruarekin hori egin, ze proiektu bulitxe? Luze batean. Oso ondo, bazara, Zale eta... Oso ondo. Ze ikasten zu, Aitor? Ni politika, 3. urtea. Zelan du, Zuk laguntzak eman Beñati, maztietarako, ez dela? Bai. Futbolien aritzen zara? Baita ere, bai. Ondo, norra animatu da, miluzea etortzen? Nik animatu dut Beñat. Ondo. Beñat, derrigortuta esataz edo gogoz? Gogoz, matxa biltzera, guazen man. Ongietorri mutilek, zarte hon. Lehiak edo guztiak prest, publiko ere, begira, zabal jarrita, hankak luzatuta egin. Segi, lazai, mi luze aztera da! Hemen gustatzen egu lehiakideak... Bai, etxeko sofan, bai. Publikoa ere etxean bezala gozo egotea. Ondo goza. Bueno, bihotez, aipatu ditugu. Antigua Luberri ikasetxetik gure lagunak, oso ondo. Eta eskatu diate gainera, besarka diatzeko euren lagun bati, Mikel, esan dugu, Mikel Fake. Hola, gozero, ez dakita harra jozen ari dote diren, lesionatu egin omen da beleuneko minata. Mikel itxalo bero bat, bega, zuela hona data. Haupa! Ondo jarri, ipuintxuet kontatuko etxagu, Mikel Eribe. Basara ipuine kontatzeko behon hilo bat ineta? Hilo bat xari, bai. Erne goten da gainera, guzatzen zaitori. Bai, ume bat zuri asko, beste bat zuri ez, loteria izaten da. Bai, ze ondo, ipuinak ikusten duzue? Erantzun eman da, 3 txarritxoak Edurne Zuri, Errauskine, Txanagorritxo, Pinotxo eta Ladino. Ezagutzen ditugu, ez da? Guazen, Josu, zegoazi erantzuten, denpora. Supermanek noizbeinka kapa gorria usteko eskatzen dio. Txanagorritxo. Txanagorritxori. Egi esan ez du errinoplastiarik behar. Pinotxok. Ez eskatu binaka jartzeko, egoera deseroso batean jarriko dituzu eta. Edurne Zuri. 3 txarritxoak. Zapata dendan ez du inoiz bere neurriko ezerra aurkitzen. Errauskine. Guillermo del Toro nahiko ondo moldatzen da berekin. Aladino. Pinotxo. Alfombran eramango gaitu sagardotegira. Aladino. 1001 gau igaro ditu lagunekin dantzan. Errauskine. Aladino. Hankak mugitu nahi dituenean, amonaren etxera egiten du paseoa. Txanagorritxo. Bai. Josu barra egiten du. Irakurrita eza baina aspaldi irakurri gintuen, irakurri zizkidaten, ez da? Eta alere, 5, 50 puntu, ondo. Maialen eta Iora, ibileko zari ez edo ipuinko intzadari. Bai. Maialen ez? Ez ezki bate gustatzen. Ez, Hau izaten da, ume batzun arabera, ez da? Batzuri asko, batzuri ez, eta... Eta gustatzen zaire? Ez du eskatzen, orduan? Ni luze bai, oi, Txalo bero bat, zono, ez. Aioratu bai, ipuinekaz da ibiltzen zara? Gauero, bai. Osondo, gauero. Gaur, gehiago. Hau paneskak, guazen, Maialen, denpora. Ez dakit non jartzeko, baina lanpara bat erostera laguntzeko eskatu dit. Aladino.
Lehenengo biek arkitektura graduko irakasgai batzuk galdu zituzten. Hiru txerritxoak. Egunero ikusten dut kilker batekin berriketan. Txano gorritxu. Pinotxo, bere sagarrondo propio landatu du badezpada. Arrondoa. Edurne zuri. Nik sarri hitz egiten dut ispiluarekin, baina neskatoien amordeak sarriago. Errauskine. Edurne zuri. Ez asko luzatzen parrandan, gauerdia baino lehen alde egiten du beti. Errauskine. Zuaitzen enborrak ditu arbaso. Pinotxo. Ez da pasaban, ez da azkarate, baina izena partekatzen dute. Edurne zuri. Bai! Joe, baina edukazio handiz gainera, ilaski duzi bukatzen eta gero bota, segituan. Nabaritu da, Aiora, aritzen dela, zora garri, bejon dizuela. 60 puntu bikote. Beinat eta Aitor, bai puñari hasiera emango diogu, ia amaiera be bikaina daukan. Zuek irakurriko zizkizuten duela gutxi, hauek, ezta? Zemat urte dituzu eba? Oita bat, horrentxe ziren lauan katan. Ondo, beinat, hasiko gara? Bai. Guazen denpora. Alaitzek eta Maiderrek bere dibortzioaz hitz egin zidaten. Txano gorritxo. Gurasoen etxea utzi dute azkenean. Edurne zuri. 3 txerritxoak. Aizu, esan zure amonari atea giltzarekin izteko. Txano gorritxo. Otxoaren gandik iez nola egin erakutsi zien Txanagorritxok. 3 txarritxoak. Bai, bere lagun oberena jeinu hutsa da. Aladino. Enintzake bere aizparengana asko hurbilduko. Errauskine. Bere lagun honena urdina da. Aladino. Anai arrebetan nagusiena da, beti anfitri honena. Edurne zuri. 3 txerritxoak. Errima polita egin du Alaia Martinek, Pinotxo. Baina zuek ere oso fin, esan dagoa oso fresko baitituzte ipuin guztiak. 60 puntu, bikote, ondo. Eta isil-isilik orain, ipuinak eta historioak eta bestelakoak kontatuko ditugu, baina imintzio bidez, marrazki bidez. Josu, Iban, eta Josu hartuko durekua. Ja ba, hemen aldaketarik ez, ezta? Orain arte mekanikak funtzionatu baitu. Jarri dezala Josu gorduan imintzioka. Denbora. Aurkezleak, Antxon, humorista. Lehenako, platoa, Miluse. Miluseko aurkezlea, lehen. Kike Monarriz. Aupa! Influenzerra. Marrazki bat orain. Argazki kamera bat. Argazkia, Pero? objetiboa. Zer dari? Flasha, bateria. Ez? Segi? Marka hoiozu. Tremidea, hasta que... Josu, ondo zabiltzen? Zuaitz bat. Jateko, zuaitzeko, zeo zer. Bai, zer dari? Sagar bat, madari bat, Ez. kiwi bat. Venga, bero. Zera hor dugu, Nada bat. Ez. Iban. Zer ditu hor? Granada bat. Ez? Erropa, prakak, prakamotxak, batu, prakak. Ondo, Pikue? Pikua zen jatekoa. Eta argazkiaren kamera ondo margotu baitu karretea, falta dizegun. Kike lagun izan duzu bintzat eta ondo, zora garri. Venga, Kikeri esker. Venga, haupa Kike, 20 puntu, zemarka gaiura. Maialen eta Aiora, zuek ere mantenduko duzue. Rol banaketa hori, Maialeneko orduan. Berak hartuko du lekua, berak egingo ditu imintzioak. 60 puntu momentuz, ez dago gaizki baina gehiago. Nahi, noski, ia ba, denbora. Indio bat. Oso ondo. Lurrian, etzan. Yoga, pilates, aisterila, lurra. Oso ondo. Estela. Marrazki bat orain. Poltsa bat, zorro bat, erosketatako zorroa, zer da hi? Bero, Maleta, Ez. poltsa, erosketak, opari papela, erosketak, oparia... Ez. Poltsa... Poltsa bero gabiltz. Zehaztu behar dugu. Arraia,
Bixigua, tiburoia. Hotz. Aleta, zer doi? Hegazkina. Bero? Abioia, zer doi? Nolakoa, Helikopteroa, edo? bidaia, ez dakit. Ze hegazkin, venga. Hegazkina, ez dakit ze hegazkin dan. Airbus bat, zer da? Poltsa? Venga, Zer da? zerakue. Plastikozko poltsa, paperezko poltsa, kartoizko poltsa, telazko poltsa. Bai! Vale. Pasando. Bereziki, bueno, oso ondo Maialen pistak eta ematen, baina aiora, eskotan eskatzen baitugu, ez da? Zuen bota proposamenak. Airbusa, ez dakit ba? Azkenean asmatu, bikain. Avioneta bat, hegazkinarina. Bai. Baina, bueno, hau pasuek 60 puntu. Ondo. Beñat, etorkizuneko maaztien jabe, Aitor, etorkizuneko lehendakari, akaso? Bueno, imintziak egin marko ditu Aitorrek, seguruenik, etorkizunean, ezakit gaur. Gaur ez. Gaur baina joango da. Zoragarri? Maaztiak zaintzen hasi aurretik, guazen marka, joa zaintzera, ez digu kalterik egin gota. Eta zu ere, Aitor, erne hemen, Ia, demora. Aukeratu, Bai, aukeratuta. Bai. Begarritakoak, DJ-a. Bai. Plade, musika, disko... Zer dari, Aitor? Bai, baina pastu. Hor dako zu, Marrazkitxu bet? Kutxa, poltsa, Ez, zer dari? kandadoa. Oso ondo. Ia, beste marrazkia. Errepi, ez. Zakarrontzia, Ez? taza, Bale? katilua, kafea, ura, Bai, Ea. kotuz? Zer dari? tea, infusioa, Zer dari? Zehatza? Bai, eta? kapsula, Bai. Oso ondo. maia, Bai. DJ maia. Bai. Bikain. Aprobetxatu dantza egiteko, besterik ez da, baina, ze segunduak hauek. Torri bainat! Botateko espezie batzuk, elkan hori galdetu. Espeziak diren hori da. Piper beltza, eta txala harita, ez diozue. Uti. Zu matxa dakito, ez da? 60 guazuek. Itzazkotua. Jarraituko dugu gure ipuinarekin eta hurrengo kapituluan iaz emate hitz asmatzeko gaitasuna daukaten Josuk eta Ibanek ikusiko dugu. Eskutatuta ditugu, hitz horiek ondo dakizuen moduan. Guazen denpora. Etxeak, Teiatua. egin, Arotza. nork, Etxegileak. bestea, Igeltzeroa. osotasunean, Arkitektoa. kontzeptua, Kontzertua. ikasketa, Karrera. arkitektoa, Oinarrian dago hori. Bai. Paso. Gaixotasuna, Gripea. Bai. sikatu, Busti. Bale. posik, Triste. behia, Ardia. orokorrean, Animaliak. Bale. Hau da, hau. Bale. Atzeko zaurrerako bidea egitea, Oso ondo, lehenbizikoa arkitektura zen, hori behar genuen kontzeptua. Arkitektoa esan zu. arkitektoa esan zu, da, karo. Josu, Arkitektura. hitza eskutatuta daukagun esan behar da. Zegoen arteko gakoak beharko genituzke hor, edo atzera bueltatu Orokorra edo dena dela, esateko. baina Bai. ondo, Iban lepo bata ondo. Bestea, eta sartu dira, 80 puntu, bikain. Ikaskutua lepoarentzat proba oso exigetea baita, Maialen eta Iora, ez dagoen txanda? Badue. Maialen ekartuko du lekua, eta... Hau paneskake, denpora? Bilduta, Zabalik. pertsona, Paso. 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 Venga. Beza, Beza. Tasa. paso. Itza,
Silaba. Asmatu. Galdera. Asmatzeko. Asmakizuna. Asmatzeko. Pistak. Bai. Ia. Gurasoak. Alaba. Elkartu. Ezkontza. Denok. Familia. Eskolan. Elkartea. Aritu da, Maialen etengabe pistak eman da, pistak eman. Eta pista asmatu dugu, ospatu ere bai, ostia txiki bat edo esatu duen. Damurik ez bat ere, 20 puntu baizik! Asko eskertzen eta ospatzen dugu hemen lehiakideen implikazioa eta gogoa, Sondo. Beñat eta Aitor, zeuen txanda, ibilezarie, ziozelan, zeuen artean? Zerbait. Venga, zerbait, erakutsi, nor du maira? Ni. Venga, Aitor, zerte hon, ondo ikusi? Zer esan daiteken eta zerrez, hemen arau zorrotzak ditugulako itzezkutuan, hau pastuek, denpera. Ordinala. Kardinala. Paso. Doinua. Bertsoa. Musika. Kantua. Paso. Historia. Paso. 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 Azpian. Goitian. Beste bat. Gainean. Bai, Altxorra. Piratak. Non dago? Bitz. zerri! Zerri, Aitor. Lastima, azken hori lurperatu zen, altxorra lurperatu egiten baita. Matxa ere bai, igual, nahi bagutu, gertuko kontzeptuak erabiltzeko. Tira, gainean, sartu da kostata, baina beste 20 puntu zuen. Primoren berbak etorri aurretik, gain begiratu markagailuei, 150 puntu, Josuk eta Ibanek, Maialenek eta Iorak 150, Beñat Aitor, 150 puntu. Estu daude kontuak, Riboren berbak, erantzuten hasteko, Josu zeuko orea, zeu hasiko zara. Lehenengo taula dator, venga, sorte donden para. Kondoia, Makilxorroa. iskanbila, erronkarin. Narra. Kondoia, Makilxorroa. iskanbila, erronkarin. Estrapaluzioa. Zirikatu, Maldatu. kondoia, Makilxorroa. iskanbila, erronkarin. Estrapa luzioa. Zirikatu, Rakestu... ez paso. kondoia, Makilxorroa. iskanbila, erronkarin. Estrapa luzioa. Zirikatu, Estena sartu. zapaburua, oinatin. Apapuzka. Genio zakarrekoa, Rakestua. adimen Au! gutxikoa. Ondo, Era, ospatzeko zerbait esan nahi duzu edo? Zentsuratuko du kasu honetan. 50 puntu, ondo. Makilxorroa, kontuz, Farmaziara zoazten erako, urrengorako edo. Makilxorroa. Edo ez, nahi duzu. Ez, bai. Bai. Tamainoaren arabera izango dako da. Venga, bigarren. Taula badator, Maialen. Tempora. Baldarra Orozkon. Estonatu. Baldarra Orozkon. Motzotea. Beñat. Baldarra Orozkon. Karamitxa. Baldarra Orozkon. Arkoloa. Arritu. Estonatu. Gauza edo pertsona, itxusia elantxo ben. Atxitxeroa. Baldarra Orozkon. Arkoloa. Arritu. Estonatu. Gauza edo pertsona, itxusia elantxo ben. Motzotea. Baldarra Orozkon. Arkoloa. Arritu. Estonatu. Gauza edo pertsona, itxusia elantxo ben. Karamitxa. Maialen. Baldarra Orozkon. Arkoloa. Espromi, gauza edo pertsona, itxusia elantxo ben. Itxusia despromi zen, Maialen. Erne, erregotean, oso ondo. 10 puntu zuentzat. Beñat eta Aitor. Taulak ez badui, ez egiten aurrera. Guazen, sorte hon, denpara. Era bat, zeharo. Uara. Era bat, zeharo. Joil. Gatzik eta graziarik gabea.
Beulea. Zirikatu, tentatu, leitzan. Traditu. Josu. Erabat, zeharo. Txoil. Gatzik eta graziarik gabea. Beulea. Zirikatu, tentatu, leitzan. Ikatu. Erabat, zeharo. Txoil. Gatzik eta graziarik gabea. Beulea. Zirikatu, tentatu, leitzan. Raditu. Maialen. Erabat, zeharo. Txoil. Gatzik eta graziarik gabea. Beulea. Zirikatu, tentatu, leitzan. Beroarazi. Beroarazi. Ai! Zirikatuta persona berotu egiten baita. Beroarazi hori zen. Eta berriz ere, Maialen, oso ondo, Erne, rebotean, 30 puntu! Eta markagailuak, bueno, alde txikiak baina 150 puntu horiekin geratu dira hori Gernikan. Didania Goiatzen 250, Elizondon 140 puntu. Eta hause izaten baita, joko hause izaten baita askotan miluze. Gaur iritsi eta ez du, 10 puntu soilengatik. Baina baina Aitor, bukatu da abentura. Bai. Zer moduzkoa izan da? Ongi. Ona. Laburra baina ona. Bai. Elizondotik etorri, eta batez ere gaur oso aurrera begira jarri baikara, irudikatu dugu. Bainatek, hainbeste mazti jarrita eta gero proiektua zein da, asmoa zein da. Hoi bigarren, hobi moduan, Bai, hasiera batean bai. upategi erraldoi bat, akaso iriko duzu ezakigu. Ez dut uste. Eta Aitor lehendakari izatearen eta... Zakit. Baina ez du kontrakorik esan, Nik karrera maitu eta gero. Eta gerokoak, beste karrera bat, hasi. Ondo, asmonak eta handiak dituzte honek mutilek, bainat eta Aitor ze ondo etorri zariela. Aupa Elizon da, aupa zuek. Baikote, Eskerrik asko! Bigarren fasera zailkatuta, gure bibikoteak zerotik hasiko gara. Josu Iban zer? Ondo? Bai, justu. 10 puntu horiek. Maialen eta Iora gaur lasaiago egon dira. Bai. Ondo, gustora? Bueno, ez oso fin, baina, bueno, ondo. Lanean jarraitzeko indartxu? Bai. Oso ondo. Definizioa datoz, erronka bati tiraka. Zuek etxean txakurriketa, badaukazu, Ez. Bat ere. Bai. Bai, Aiora? Bai. Eta nola du izena? Koli eta gorri. Nola? Koli eta gorri. Koli eta gorri. Zeda border collie bat? Bai, ba. Oso no, koli eta gorri, begira. Originala. Hori baitzen erronka duela egun batzuk luzatu genizuena, zuen etxeko txakurrei, zaipatzen dira, txuri, beltz, betikoak. Gorri be bai, Euskal Herria zuen gorri hauzen. Baina hori ez gain bestelako ze izen jartzen ote dizkia zuen etxeko txakurrei. Bueno, segulako bilduma, segulako txakurri zendegia osatu dugu, eta txakurri zen horiekin egingo dugu jolas. Zuen lana izango da definizioetan asmatzea, zeintzu diren izenak. Lasai, letrak ere hor daude eta piztak da. Josu Iban, bai? Batzen, denbora. Txakurra hau, sarritan joaten da ile apaindegira. Imaz. Bai. Honek, urepeleko hartzainari abesten dio. Ramon. Erramun, bikain. Lo egitea maite du honek. Loti. Loti, oso ondo. Urkulluk bere txakurrari jarriko lioke. Lehendakari. Oso ondo. Honek, olentzeroren astoaren izena darama. Bai? Napo. Bai, napo, oso ondo. Galduta topatu zutenari jarri zioten. Galdu. Bai, ego krudela hau. Txakurronen jabek garagardoa biziki maite dute. Heller. Beste hau argazkietan beti ondo ateratzen da. Argazkia, Iban. Argazkia? Ez? Argazkia ipatuta? Ez, Kodak. Jabe hauek agian maskotazen astu ziren. Kito. Ez? Katu. Katu hori bai! Haupa! Zenbatek onak, Loti hona da txakurrentzat. Loti izen politxea. Galdu iruduzeneko gorra nire. Bai, kruela da. Galdu egizien da, ez dugu sekula aztuko. Galdu izango zara betiko. Katu txakurren emitxeko nabe bai, txakur, Ondo, 80 puntu! Imaginatu de reakzioa, Ze txakur bolita, nola du izena? Katu. Gozer, hemendik bezez, hauek ez daude ondo. Gorrita, koli, nola zen? Bai. Gorrita Koli. Gorrita koli, oso ondo. Maialen Aiora, akaso agertuko da, hemen? A ver. Ia ba, denbora. Begi bat izten du, jolastu nahi badu. Ai, ama, nola zan? Nola zan? Pintxo. Pintxo. Bai, besteen etxeetan sartzen da baimenik gabe. Okupa. Ondo, konturatu ezean, agina sartuko dizu. Kosk. Kosk, oso ondo. Ies egin zutenean jarri zioten bati, Soka. soka,
Eta besteari, Bota. bati soka besteari, Zinta, Ez. pita, bati soka besteari, sika, ez? pita, Bati soka besteari, soka, sika. ez? Tira! Jabeek lan egite duten bitartean txakur honek beti. Jai. Ondo, beste honek ez ditu herrimak ondo egiten. Oto. Bikain. Beste honen jabeak, ostera, gozozaleak dira. Erroskila. Erroskila. Eta hu bai, esperantzara kondenatu zuten txakurra. Gero. Bueno, ona zen, Gari. Gariren abestia. Baina esperantzara kondenatuak gero. Bueno, Izen honak honepe, Jai. Txakurri, Guau. ze ona. Bale, zazpi neskak ze ondo, 70 puntu. Bale. Gaur lanerako dauz honek. Puntu asko bildu gero lapurretan ibiltzeko, Alkarrekin. Bale, hieroglifikoak. Danak asmatukuz? Saiatuko gara, bai. Seguru baiet. Lehenengo hieroglifikoa, Josu Iban denpora. Ez ditut jango ez badira. Kokoak, Ogi, koko. Hasi irakurten. Zura, Ez. Tabla. Bestera bat, ez. Taula. Ez. Gero behian zer? ogi, koko. Bale? Ogi koko. Koko ez, ogi? Ogi, ogi, koko. Ogikoak. Egurra, zura, ola, askotan agertzen da, biol, ogikoak. Biologikoa? Bai. bai, pistaren garrantzia ere, ez ditut jango ez badira. Ogikoko! Nik egiten gehiago hori ere gira, baina. Ogikoko! Berotzeko. Bai. Bigarrena, guazen denpora. Non da afaria? Kel, kandia, Ikusi egin behar da. Ze ikusten da? kael, kan. Kalean. Ez. Ka, Dika. Ez. Zer dako? ke bat, ke, Erdizen zer dau? El. el, Bale, non? elkan. Elka artean. Ai, Joder. Elka artean. bai. Batzutan irakurtzeko ariketak jartzen ditugu, eta beste batzutan ja bestelako kontu batzuk. Eta plana da, ogikoko afaltzea elkan. Ez hau badaukagu ja. Ia hirugarrenarekin zeu pilo osatzen dugun, denpora. Gaur bertan egon naiz, Arrasaten. bikain, venga. Hori bai! Arraren ikurra, arsenioa, az, ahate eta ene, arrasaten. Hau pasuek. Arrasateri, eskerrak, Besarka bat herri guztiari, 30 puntu zuei. Maialen eta Iora. Batzutan eroglio gaiztotu egiten dela, sumatzen dugu, Bai. Ia gaur, Bereziki, Ze pasa, aurreko zer saioan, pasa? Aiorak 3 asmatuta egin zuen. Bai. Erogli hori alako mezu bat idaliz edo. bai ez zer pasada miluzeko lantaldien, enteratu zara? Ez? Zerratu inge, Bai? Da eroglio, Benetan, igual mendekua. Joder. Enteratu. Enteratu gonez. Vale, vale. Ianok ordaintzen duen azarraldi hau. Lehenengo eroglifikoa denpora. Nik beti eskatzen dut, Ni idea. zer da hori? Aldarrikapena ez. Ez, zer da? Kate ez zer da hori. Zer da hori? Fotograma bat. Kuadroa ez. Fotograma bat. Ez da hori. Pelikula oso ezagun batena. Lauzatitan banatuta. Mamia. Aurreko ma ez genuen Mamia. behar, mamia. Mamma mia. Desastre. Zuz ikusi pelikula? Ez, bueno, igual aspaldi. Musikala. Bai. Bueno, tapazten ezer. Eroglioa zerre, Zuzi, Bigarren eroglifikoa denpora. Zikindu egin naiz. Igel. Ige. Txu. Bale, igel, bai. Igel txurek. Vale. Igel txuarekin. Bale. Bai. Igela, aldatu tegaitxik. Zua, igeltxua eta pekin, erre. Aldatu P eta R, igeltxua dekin. Oso ondo. Aiora, hau gerra pertsonala bilakatu ote den, Bai, hau bengantza zen. Bai, Irudipen oso hori, ondo. Ia, hirugarrena denpora. Asko gustatzen zait. Egoa. Hegalak. Hegal luzea. Bale, oso ondo. Zoriak, Diego, Biegal. Eta nahi genuena, egal luzea zen. Oso ondo, egal luzea. Ze ona egaluzea. Elkartean,
Nola zen? Muxarra. Muxarra elkartean egaluzea gaten. Zora, garri, 60 puntu bikote. Eta Erne orain, miluzeko eskua hemen data. Bi esaldi, ezkutuan dauzkagu, induzketa lanak egitea. Hori da. Zuen, bete beharra. Hori da, induzketa lanak eta horretarako galderak guk proposatzen ditugu galdera batzuk, 10 puntu erantzunun bakoitzeko erreboteak daude, komodinak jokoan, eta ia, eskutatuta ditugun letra horiek agertzen diren. Josu eta Iban, lehenbizikoa zuentzat, eta hauxe esaldia, Ufa! Sebastian Lizasok behin konfesatu zuen. Lizaso handiaren konfesio bat, luzea asko izango baitu berak ere konfesatzeko, ekingo diogu, induzketari. Bargitu dira lehenengo ikurrak. Josu Iban, non iluntzen du lehenago, Txinan edo Kanadan? Txinan. Osondo. Basiko gara, lehenengo letrak askatzen eta te izki agertu da. Goazen aurrera. Beste lau. Nongoa da, Ane Murua Mendiaraz, kazetaria, Zaldibia, Lazkao. Zaldibia. Ez, Lazkaotarra da. Errebotea beraz, Maialen Aiora zuentzat. Nongoa da, Xabier Sukia, kazetaria. Hori jo. Usurbil. Hori jo. Hori jo. Bai horixe. Ka! Izkiak eman du buelta. Goazen aurrera. Beste bi, argitu dira. Maialen Aiora, zein urtetan sortu zen Netflix plataforma? 1997, 2002. 2002. Ez da zuzena, errebotea beraz Josu Iban zuentzat, zenbat tituluko eskaintza du Netflixek Espainian, 5.000 baino gehiago edo gutxiago? Gutxiago. Ba ez, gehiago ditu. Maialen Aiora, zuena eskua berriz, laugarren erronda. Hauetako nor hiltzen 27 urterekin, Bob Marley edo Janis Joplin? Bob Marley. Zazpiko belaunaldikoa Janis Joplin da. Josu Iban, errebotea, estudioan grabatutako zenbat album argitaratu zituen Janis Joplinek? 5 edo 4? 4. Bai horixe. P. Letra da dator. Esaldiko P guztiak agertu dira. Sebastian Lizasok behin konfesatu zuen, Josu Iban aurrera, ezta? Ia ba. Nazio Batuen erakundean eman den hitzaldirik luzena Fidel Castrorena da. Zenbat iraun zuen, 4 ordu edo 3 ordu? 4 ordu. Jo, berriketa, 4 ordu. Bokala agertuta berba batzuk irakurtzen ditugu ja. Hartu diozu zerbaiten tankerarik? Jarraitu. Jarraitu ingo du. 6. erronda orduan, non dago Mausinram lur gaineko txokorik euritsuena Indian edo Tailandian? Indian. Zondo? Zetak? Esaldiko zetak, badatoz. Sebastian Lizasok behin konfesatu zuen 6. erronda gaindituta 7. erabidean. Urrengoa? Bai. Zenbat metro luze da gutxienez esku-uska aritzeko arauzko frontoia? 30 metro edo 36 metro? 30. Ez da zuzena, Maialen Aiora errebote oso garrantzitsua, zenbat neurtzen du itsas miliak? 1.852 metro edo 1.452? 1852. Bai horixe? Bokala. Zaparra da agertuta. Bueno, beste bikotea lanean ari zela ere zuek Erne aritu zarete. Askatu diren letra horiei begira. Maialen Aiora, askatu nahi duzue? Pentsakor beste 3 aukera izango dituzue, beste 3 erronda geratzen baitira. Bestaldean Josu eta Iban ere induzketa lanetan. Konzentratuta erabat. Maialen Aiora, askatu nahi duzue? A ber, Askatu nahi duzue? Bai, Ia ba. a ber. Pekataria ez dakit naizen, saiatzen naiz pekatuak egiten. Zuzena da? Bika! Sebastian Lizasoren bizi filosofia, nolabait. Bai, pekataria, ni saiatzen naiz, behintzat, ezta? Josu Iban, ies egin digu honek, Bai. Tira, baina lasai badator bigarrena eta. Maialen Aiora zuena da kasu honetan, zuen gandik abiatutakoa, hauxe esaldia. Eta San Sebastian egunez ere,
pekatuek ez zuten etenik. Hori enuntziatua. San Sebastian egunez ere, pekatuek ez zuten etenik. Lanerako prest? Lehenengo izkiak argitu dira. Maialen Aiora, bi hauen artetik zein fruta da urtsuagoa, meloia edo sandia? Sandia. Bai. R. Jarrai ezagun. Nola izena du Donostiako emakumezkoen curling kirol taldeak, txuri berri edo txuri urdin? Txuri urdin. Txuri berri izen zuzena, Josu Iban, zuena da eskua beraz, zenbat kide behar dira curlingeko talde bakoitzean, 4 edo 3? 3. 4 dira. Aserara buelta, Maialen Aiora zuena da eskua, 3. erronda, astrologiako zeinutan agertzen da arkulariaren gezia. Sagitario, Virgo? Virgon. Sagitario, zini nahi. Josu Iban. Eta astrologiako zeinutan agertzen da balantza, Libra edo Gemini? Libra. Noski. Kostatu zaigu, letra kaskatzie, baina B. Letra badator. San Sebastian egunez ere pekatuak zuen etenik izan. Gogoan izan hori, eta egin dezagun aurrera. Maite Arroita Jauregi mursego da, baina zer da mursego? Goroldioa edo saguzarra? Saguzarra. Bai horixe. N. Lan erdietara bidean, 5. erronda aurretik. Salto ingo dugu? Bai, pasa. Bortxe ikur Iberiar mordoa piztuta. Zein musikarik konposatu zuen 4 urtaroak lana? Vivaldi edo Händel? Vivaldik. Oso ondo. A. Eta honek argitu du, esaldia nolabait, Josu eta Ibanen kopeta ez oraindik. Aurrera. Bai, segi. Aurrera beraz. Zenbat ezur ditugu gizakiok, 206 edo 216? 206. Ondo. K. Mutilek. Maialen eta Aiora abiatu dira eskua askatzeko lan horietan. Josu Iban eskua berreskuratuta. Eta ez dauka itxura txarrik, esaldiak? Bidear. Gogoan izan, San Sebastian egunez ere pekatuek ez zuten etenik. Bukatu. Askatu nahi duzu, Josu Iban? Ez, baitu. Aurrera ba. Noiz eraiki zen Moulin Rouge kabareta Parisen, 1889an, 1902an. 1889. Bai? I. Bokala, esaldiko I guztiak agertuta. Irakurtzen hasi beharko ginateke, esaldi askatzeko. Bide batez, esaldi hau bera ere Sebastian Lizasok esandakoa da. Josu Iban, askatu nahi duzue? Bai, bai. Bai? Ia ba, ozen eta argi, mesedez. Bukatu, bai. Astiro bat. Tanborradarekin hasi ginen eta tanborrarekin bukatu. Zuzena da? Ez da zuzena. Josu eta Iban... Jokoz kanpo, momentu bat ez, edo lekuz kanpo. Ze izan ote da? Maialen eta Aiorak akaso arrastoren bat izango dute. Bazen aurrera. Nola deitzen zen Elvis Presleyren etxea? Graceland edo Neverland? Graceland. Bai? D. Eta hor... Josu eta Ibanentzat Argitu da, bai. beharrezkoa zen D hori. Maialen eta Aiorarentzat urrezko aukera orain. Askatu nahi duzu esaldia, bikote? Aurretik beste... Bi erronda, besterik ez? Eso ningo deu. Ia ba. A ver. Danborradarekin hasi ginen eta ganberrarekin bukatu. Zuzena da? Alfarentzat! Bigarren komodina, hau pazuek! Bai, tanborra daktez aipatu dituguta, indusketa lanetan bereziki fin Maialen eta Aiora. Erakusi hortxe bi komodinak. Baina lasai, puntuak ere baditu zeta, sokatirara bidean. Josu Iban, 200 puntu. Maialen, Aiora, 150 puntu. Bi komodin.
Komodinak abantaila, puntuetan nortxe alde txikia, ia zer gertatzen den sokatirara goaz. Erantzuten zeuek, hasi, neskak bi komodin dituzuen, eta ia abantaila horrek balio duen. Benga sortean, guazen, denpora. Nola du izena Durangoko kafe antzokiak? Joder. Paso. Plateruena, zein espezia bota ohi zaio konpotari? Kanela. Bai. Josu Iban, denpora. Zein politikari ezagutzen zen burdinezko dama ez izenarekin? Thatcher. Margaret Thatcher, oso ondo. Maialen Aiora, denpora. Zenbat eskualdek osatzen dute Bizkaia? Komodina. 7 eskualdek. Bi komodinetako bat, erabilita. Josu Iban, aurrera. Denpora. EHZ-aren zenbatgarren festivala egingo da 2023an? 10. 27garrena. Zein hitz mota dira hau eta hori? Erakusleak. Bai. Neskak denpora. Balearretako zein uhartetan dago, Kami de Cabals, ibilbide luzea. Ibizan. Menorkan dago. Jarraitu abestia, xalala, riki riki xalala, Rikirri. rikirri, oso ondo. Josu Iban, denpora. Zein urtetan argitaratu zen Euskaldunon egunkariaren lehen alea? 2003. 1980. Zein temperaturatan izozten da ura Polonian? 0. Bai? Itxaron aldioiek, garesti, ordaintzen baitira, ia aurre hartuta edo gerturatuta behintzat, Maialen eta Aiora, gainera, komodin baten jabe. Neskak, denpora. Zein bertsolari da, ni ez naiz Mikel Laboa liburuaren sortzaileetako bat? Antoni Gaina. Unai Iturriaga, EHUko zein kampusetan ikasten da kasetaritza? Zean. Sarrikon. Ez Bizkaiko kampusan Legioan. Jode. Zein gerratan hartu zuen parte Joana Arkekoak? Komodina. 100 urteko gerra. Eta, komodin kontutan, berdik eta orain, ez talde batek ez besteak, 45 segundo, eta nabarmen aurre hartuta Josu Iban. Mutilek, denpora. Nor da Realeko nesken futbol taldeko entrenatzailea? Paso. Natalia Arroyo, zein antzokitan eman zuen Olatz Salvadorrek eraman nazazu bira Omaierako kontzertua? Victoria Juenian. Oso ondo. Maialen Aiora, denpora. Amaitu ezara zaharrau. Olio ibiltari, azerien, Ieslari. afari. Zein mendetan bukatu zen Erdi Aroa? 15. Oso ondo. Josu Iban, denpora. Zein sektoreren barruan sartzen da eraikuntza? Bigarrena. Bai, bigarren sektorean. Neskak, denpora. Zein instrumentu jotzen du Whiplash filmeko protagonistak? Saxofoia. Bateria, non dantzatu nahi zuten trikitixa urtz taldekoek? Edo zeinaretako jaixetan. Oso ondo. Ia, bestu ere indugu, nahi gabe. 10 segundo. Josu Iban, sekulako errenta momentuz. Puntuei geroz eta gehiago eutxi, orduan eta diru gehiago, bero. Mutilek, denpora. Zein herrialderen kolonia izan zen Gana 1957 arte? Portugal. Britainia Handia. Zein jatorritakoa da Bjork, abeslaria? Noruega. Islandiarra. Zein da saltza berdea prestatzeko? Amaitu da denbora, Josu Iban, 225 puntu. Maialen Aiora, 145. Eskual mundialak. Bai. Sokatiran eskual mundialak zari, Sokatiran Bai. Sokatiran gero gehiago kostatuta, baina... Badakigu ahulgunea zein den, zertan trebatu garra dugagun. Bai, a ber, ba. Maialen Aiora ze moduz? Ondo? Ze ohar zemezu etxeko gaur? Ez erren. Berez de pasa gehala, hoxe. Urren guenbe telebista piztuta izateko. Hoxe. Hau balezka, que Oiote. Berote. Venga, suerte. Hirugarrenez, erreskan, Josu eta Iban, hirutik hiru final. Hau da, hau. Esan genuen, hasieran iritsi eta urduri eta bueno, ikastetxean ere zesate duten. Eta honeko, horrezko, bueno, diplomak eta ipatu izan dute. Diploma bana jasoko duzue. Eta gure partetik dirua ere, bai, gaur, 225 punturekin sailkatu denera, 687 euro, lortuz, Ja, hemen zerbait proiekturen bat edo, erdiesten hasi barra dago. Ze ote da?
Pentsauko, momentuz lankidiek asaparitxu bat eta ikasle iso zertxo, eta horregaz... Ba, afarian propina gehiago izan dezazuen, gaur, zakuan jokoan, 2.769 euro. Bakondo! Bueno, esan dugu lagoaz eta ikasten da ikasle irakasle, Josu zientzietan, Iban euskeran, ekonomiako nor zan? Egoitz. Ekonomiako egoitz. Baita ere, egia da. Erlijioko nor da? Arantxa. Arantxan laguntza beharko genuke igual gaur. Bai, bueno, erlijio irakasle bada, Dio, vale. zuekin egongo da orain ere, konektatuta, nola baita. Jainkoak, jainkosak, kultura ezberdinak, gizateriaren historia... Zegai polita dukagun gaur, finalean. Eremuak. Grezia, India eta Egipto. Aintzinako erlijio eta mitologiako jainko eta jainkosekin egingo dugu jolas, eta mailan azalduko diren. Jainko eta jainkosak, Greziako aintzinako erlijioan, Indiako hinduismoan edo Egiptoko aintzinako erlijioan kokatu ote ziren, argitu beharko duzue. Hasiko gara? Bai. 1 segundo, denpora. Rama. Indian. Bai. Brahma. Kali. Mat. Osiris. Ares. Demeter. Jarri ditugu. Aldaketarik? Kali. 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 30 segundu aldatuko dugu, baten bat? Bai, Kali. Kali. Grezian jarriko dugu. Egiptotik. Greziara. Aldatu. Besteren bat? 10 segundu. Bai, hola txuko. Azken segunduak. Denpora. Osiris. Egiptora goaz. Bai. Osiris, jainko garrantzitsua. Egipton? Osondo? Antzinako Egiptoko jainko eta erregea. Bertako mitologiaren arabera, nekazaritza eta erlijioaren asmatzailea bera. Arrabarekin eskondu zen, Isisekin. Ah. Rama. India. Zuzena da? Brahma? Biak ere zuzen, Rama, Indiako elezar eta poema epikoetako pertsonaia ospetsua, jokabide zuzenaren jainko antza, eta Brahmak garapena esan nahi du unibertsoaren jainko sortzailea da hinduismoan. Kultura ezberdinek edaten dute, ideia berdinetatik, gurdi baten gainean irudikatzen genuen Demeter, Greziako mitologian? Osondo, trukakia. Bai, eta hala irudikatzen da, amalurra esan nahi duelako, laboreta ugalkortasunaren olimpiar jainkosa zen hau. Ondo neglanak olimpon. Kali, Mat, Ares. Trukakia erabiltzeko aldaketarek egin nahiko zenukete? Ez, Ez dugu erabiliko? Trukakiz jainkoa. Ares ezaguna egiten zaigu. Zalantza ukizu Grezia edo Egipto. Ezagunagoak egiten zaizkigulako Grezia eta Egiptoko segurazki. Gudaren, bortizkeriaren jainkoa Ares Egiptoerra? Greziarra! Ares Greziarra, Kali, Indian eta Mat Egipton.
Gerturatu gara zertxo bait, baina ezin. Josu eta Iban, hori bai, diruaren eta iraunkortasunaren jainkoak bazarete. 687 euro eta 3 saiotik 3 final. Ikain. Eta zuek, eskerrik asko regatik jarraitu debozio horrekin guk zuei bebai, eskerrik asko gabon!